Vale, lagunok hemengo de vuelta, Hearts of Fire honeki, amagarren saioa edo, ez dakit, ja, astuta daukat. Ea Frantziarekin bukatzen dugun behingoz. Saio honetan lortzen dut, nik uste lortuko dugula saio honetan Frantziarekin akabatzea. Ja, nahiko matxakatuta dago, egia esateko, Parisetik super hurbil gaude, nahiko hurbil. En fin, hemengo par bat ona botako ditut hauek ona eraman ahal izateko. Eta gero hemendik hau hartu behar dut, zenbat denbora, 53 ordu. Vale, hemen ikusten duzunez margino izten ari da, osea, hemen boltza bat egingo dugu, bueno, Falaizen, fale, eukitzen dugun hemendik, Falaizen hemendik dago, behitu, hemen, Falaizen hemen, izan zen guda oso bitxia bigarren mundu gudan, fale irakurtzen, fales, bale, hau irakurtzen da fales, F-A-L-A-I, frantzez irakurtzen da fale, eta S-E, fales. Hemengo herrian, benetan oso, gratu zen Amerikarren gatik edo rodeatuta, eta nahiko guda bitxia edo odoltsua izan zen, Kaenen, bueno, en fin, Kaen da. Kaen izan zen, Kaenen hainbat bombardeatu zuten nun Kaen herri osoa geratu zen lurpean. Benetan geratu zen, bueno, lurpean ez, geratu zen matxakatuta eta konserbatzen da, edo ikusi nuenik joan nintzenean, Kalen zegoen kasko antigua edo herri zaharrataz geratzen zen gauza bakarra, zen eliz baten, ate baten zati bat. Hori zen, geratzen zen gauza bakarra, kale, zafale, ez kale, kaen, kale, ez kaeneko, ez kaen zaharratik edo, hori zen geratzen zen gauza bakarra. Eta historia hau irakutsita ostean, irabazi du, benetan. Buah, tio. Bale, hau zuek mantendu eta zuek ona joan. Bale, margino josten ari da, ezin dut ezer egin, oso mantzakatuta daude. Hemen bombardeatuko dugu, loistegal bombin. Venga. Uste nozionez ja, nahiko mantzakatuta daude. Eta behin Frantzia konkistatuta etxoiko ditugu hori. Topa batzu ez da bihaldiko ditugu ona, eta Espainia konkistatzen hasiko gara. Interes batzuen gatik. Gero Britania Unioren kontra joaten garenean, hemen, Gibraltar aktual izango dugu, Aritñanin gainera, hori Mediterraneora, bueno, ustut, komentatu dala, baina no, Mediterraneora zaurgune oso egokia izango da, oso egokia, beraz, gure interesen gatik, konkistatuko dugu. Justor mugitu dute, bat, bueno, berdin dau. Pum, purubu, pum, purupum, pum. Ona torri. Eta, besteok. Erraza binten dut orain, eta orain, hauek, ona. Eta zuek, ona. Venga. Kago pizkat, tokatuta daude, ezta? Eskara zeatuko. Zer bideo dut dena? Horren kontra? Benetan? Ez, guztia ez, bale, ondo. San Miguel, ez dakit San Miguel. Zerrizkalen ezin dizut ezer komentatu horri buruz desole. Ez dakit gauza guztiak historian, ez dakizkit. Hoi minuto gutxo bera dira eta margitzira arte pizkat gehiago. Ea Frantziarekin amaitzen dugun, bala hauek heldu dira. Hauen kontra, zuek, ja prestaudet, zuek hauen kontra, zuek hauen kontra, eta zuek hau... Zuek hauen kontra egin aldi izango duzue, eta... Hemen laguntzaltzen ari da primeran. Horan lerro bat gutxi gora bera aurreratuko dugu
gutxi gora bera, we have won, primeran, hemen sartzen hasi gara, eta holan hemen goei fastiatuko diegu, asko, eta asko. A ber, hemen dik, produktitatea, ez dutu, hor. Baditugu jaia parakedistak test, parakedistak gordeko ditugu momentuz aurrera gorako Dunkerken. Espainiako kapitala konkistatzeko nahiko ondo etorriko. Segun ez eta segun helduko beraz lehenik eta beste puntu, intereseko puntu atzuk konkistatu beharko dugunu. Baina, bueno. Orduan, aviazioa, ez dugu beharrezkoa, baina, hau ez dago. Hau ez dauka zer, bale, hau jarriko diogu. Hau zer egiten du, Night Flyer, Night Attack plus amar, ondo etorriko zaigu. Mango dizkegu iru eta listo. Eta, Bruselasera. Primeran, eta jarraitu oso hauekin. Eta ikusten dut diplomazia puntua geratzen zaigula, beraz Argentina momentuz stop influencing, accept, zelan doago Frantzia, borro eta iru. Hala, venga jarraituko dugu, ea lortzen dugun Frantziarekin akabatzen. Borro eta lau behitu menik irabazten guaz, urrazki apoiatu digute. Uda eraten ari nahi lagunok, egarri have lost. Nun galdu dugu. Hauek aurrera egitea gongo litzateke, hau zuekona. Eta produktivitatea. Pak. Vale. Vale. Frantzia josten ari da. Hau gure poterea. Hauek hor daude, hauek robotamaika ordu, hauei lagundu, ondo torriko zaiela. Eta orduan zuek hauen kontra, zuek hauen kontra. Zuek ondo etortzen ondo egongo litzateke, baina momentuz denbora luzez ezin duz ez egin beraz, lasaitu gaitezke. Ez ez lortzen dugun hemen. Hiru, ez bi aldetatik lasotzen ari gaude. Ostia, jarri duten, bale, ize, plus eguneko amabost. Frantziarekin ametzen dugunean igual hasiko gara investigatzen tanke hobeagoak, ondo etorriko zeskigu. Gainera, tanke hobeagoak izatea. Igual hauen kontra ez lezago izango litzateke, baina, bueno. Marginoren jauzi aldia da hau. Pizkanaka jauzten ari da. Henik irabazten goaz. Biditugu, hemen irabazten ari dira. Hauek ezin dugu horrela egin. Hauek horrela egin arte. Irabazten daude. Hemen hartzeko zoria. Eficienzi, pues... non. Vale, primeran. Itatea, berreun dala, bueno, azteko guazko. Epa, errat maiz. Hori. Vale, holan, geratu beharko da. Zigo zertarako gehiago emate, beraz, holan geratuko da. Holako gauzak dauka, hau, guda bat. Vale, hartu dugu Reims, hauek hauen kontra egin aldezakete, eta hauek hauen kontra. Hauek ona egingo dutenez, primeran, hori da. Ondo doa gauza, oso ondo doa gauza, esateko Parisetik oso hurbil gaude, haiek jausteko zorian daude ere, berrogo eta bi, hor da biltzate
feel we have lost. Zer, we have won, primera. Nola, hostia, daude matxakatuta, Vale, hasi dugu hemen. Poderitatea, hau jaitsi da. Vale, venga. Hemen galdu dugu, hemen. Hauek ez dut aurrera egiten. Ja. Txarto. A ver, erro ondo doa. Italia kriston paliza sartzen ari baitu Britaniarrak hemen daude. Sartuta. Osea, tela. Ta, jamón, takata. Venga, ukaldugula. Kago en la hostia. Vale, irabazi dugu, hemendik irabazten ari gaude orokorrean. Irabazi dugu, primeran. Gainera hasiko dugu ere argita garbi, edo hori espero dut. Irabazi dugu. Orokorrean hemendik irabazten dugu. Hau izan hasik, hau piskatola narrapatu nau. Baina, bueno, ona mugitu, berko zaituztela. Gure aireko mutilak hor zaudete, primera. Hau jaitsiko dugu, hau alik eta todera jarriko dugu. Vale. Hor da gauza. Venga. Eta jarraituko dugu gauzak egiten. A ver. Hauek irabazita. Hemen honeko bat. Hemen honeko 0. Hemen galduko dugu ez da. Ba, hor mantendu. Hauekin ere hartakatan ez nahiz konturatu. Kartatzen diren gauzak. Vale. Parisetik oso hurbil gaude. Eta Paris gure esan behar da ez italiarrena, hombre. Ez da zerako alemaniarrak izango ginateke guk Paris ez badu hartzen. Kontei da zoe. Berrogoi ordu, bale, zuek ona egingo duzu, Hasi dugu, lokorrean ondo da, Parisetik oso hurbil gaude. Eta Paris hartzen dugunean, zurazki errendituko dira. Pizkat luzeago eratzen bada ez naiz larrituko. Frantsesekin amaitu nahi dut jada. Harik eta lehen. Rata zazpi ordu, zueko nahi ingo duzue. Zueko na. Bat. Eta ona. Primeran. Talan ja, hau ere hartuko dugu, eta ja hemendik utzi gora izten joango gara pultsatxo hau. Hemendik dukogun guztea egin gaude hor jipo ditzen, koitadu horiek. Zenbat? Hoi ordu. Eta hauak ere bazten modut eta altzen badira ere, primeran egongo litzateke. Gusten nahi naiz produktibitatearen gauza. Vale, venga. Hauek klikzen direnean hauen kontra egingo dugu. Gutxi barro izango dela. Irabazi dugu, primeran. Zuek zenbat ordu. Eta sortxe ordu bale, zuek. Ona, eta ona. Hiru aldetatik erazedan ikusten duten hori. Erazedan ikusten duten hori. Koitadu balakoak. Venga. Pentsatu dut, gero,
Alemaniarrekin amaitza pizkat Errusiarrekin egitea, hiru bandoak ikutzeko, pitin bat, baina hori ja deskantsu bat eman ostean, beste gauza batzuk ere grabatu nahi ditu dalako, eta azkenean jode izan dira bi kanpaina oso Hearts of Ironekoa, eta nahiko luzeak, azken baten luzeak dira. Orduan pizkat deskantsu eman, beste gauza altzoren bat grabatu, eta gero ja Errusiarrekin hartu, baditu dalako beste joko batzuk grabatzeko gogo asko, ala nola... Eta hauek? Ala nola... Medal of Honor, nahikoaren pasatu nuen, eta asko gustatu zitzaidan amaiera, ala nola Ana, erosi nuen, ez junde bundel batekin etorri zitzaidan, eta gogo itxelak ditut, gogo itxelak, jolasteko, beldurrezko jokoa da, suposan dut jakingo duzuela, baina, bueno, hauek galtzeko zorian daude, beraz, hor gelditu. Vale, matamos a dos. Irabazi dugu. Badago ia. Eta hau zer gertatu da. Haun da mar. Galdu dugula ez da. Bueno. Ez da ezer gertatzen. Ez da ezer gertatzen. Irabazi dugu. Parisetik oso hurbil godeia da. Oso hurbil. Haujitzeko dugu, jarri behar dugun tokian, eta hor, venga, zin dugu ezer desaprobetxatu. Zueko na, galduko zaizkizuela, zai, laguntza beti dago laguntzeko. Paris oso hurbil dugu, igual, pizkal gero tenean, egingo dugu asaltotxo bat, ja, frantzesekin amaitzeko. Diplomazia, zelan doazte. Derrota, ahora aguanta txetuta, baina da, justo pein Paris hartuta, akabo. Irabazi dugula. Eta irabazi dugula. Ez du sinesten irabazi dugula. Irabazi dugu. Ez dakit. Horrela jaguan, primeran. Vale, horra hartzen ari dira, hauek. Vale. Vale, venga. Parisetik oso hurbil gaudela. Ja, gure irabaztearena oso hurbil dago. Irabazi dugu, pasoeko na. Ezin dugu bez. Piskat hauek aurrera egin dezaten, edo italiarrak hemenik, hau ja itxita dago, itxi diegu bidea. Eta heni bidea itxita. Zueko na. Hor mantendu, eta zuek. Ez, utzi jo zue joaten. Lehenik eta behin, have lost. Baia. Utzi jo zue joaten, eta gero joaten direnean hartzen dugu lurraldea. Taktika hona ez da. A ver. Hemen nahiko tropa mordo batzen ari dira, eta hori ez nau ezer konbentzitzen. Irabazi dugu, primeran. Batona, beste batona. Hau irabazi behar diogu bai edo bai. Hemen di kokatzeko. Kokatu ahal izateko. Hau eto zanda. Behin hemen kokatu ahal badugu. Osa hemen peskat hemen di kokatzen ahal bagara. Primeran etorriko zaigu, hori. Etortzeko zorian. Kaldu dira, bale, egon. Egon. Zensari, hau hartzen duzue.
beraz, zuek pizkat gehiago egingo dugu, ia amaitzen dugun jada hauekin. Zuek ona, bi, bat. Bi, bat, eta bi. Puf. Vale. Vale, ondo. Hauek hemen joaten diren behin goz. Hartzen dugun lur hartatxo hau, eta la marimoreta ezin dugu hori egin. Kaka. Ezin dugu urralde hau hartzea, onda etorriko litzateke. Zer, berdin dau. Osto gaina mugitzen ari dira ja hortik, beraz, primeran. Irabazi dugu non, hor, primeran jarriko gara Parisen aurrez aurre. Pariseko ateetan. Hor daude, hor mantentzen dira. Bueno, Pariseko ateetan bagaude. Beraz hori animatzen nau. Pariseko ateetan egotea. Nira basi dugu, bueno, en fin. Azteko zorian, hemen Italia nahiko matxakatuta dao, motxakatzen ari da. Nahiko txo gainera, zenbat falta zen mazortzi ordu. Venga. Horrela basi dugu, primeran. Vale, hemen ja joan dira, hemen jarriko ditugu. Hau hartuko dut hauekin. Hemen laguntzera. Zaitzen ari da guztiak batzen hor, ez dakit zergatik, ez dakit arrazoi suposatzen kontatake bat egiteko edo, zer saiatu nahi dutela. Bueno, hauek nago dituko ditugu, guzti hauek, eta hemendik hauen kontra egin, uneko 3 guaz hor. Posten nago uneko 3 joate, uneko 5, hemen, ibazten guaz ja pizkanaka, ez nago horrela ematen denbora. Kaka. Venga. Apa lagunok. Gaude. Paris atetan argiaren herria, maitasunaren herria gura atetan. Gusten da, saiatzen diren galdu dugu. Vale, zuek biok, ona. Hemen kokatzen baditut ondo. Ez ez dut nahi bez oso luzea, bueno, bestela gero kenduko dut zatitxoren bat, berdin dago. Oto esan darra ez izango da, baina, bueno. Eko bederatzi. Ondeko bost, hauek hartu dute hau, Margino ja guztiz jauzi da, ikusi duzuenez, Margino jausten danean Frantzia pikutara doa. Italiarrek egia esateko lan bikaina egin dute, guztau konkistatzen. Lan oso bikaina Jugoslavianen laguntzarekin. Igual ja parageidisten interbentzioa egiteko garaia egotikia dugu. Eta igual botako ditugu oso ziure, egin edo ez, baina eske Paris behin hartuta ikustu dut jada egoera honean daudera, guko ondoan gaude, Airborne Assault, eta horra goaz. Iepale. Galdu dugu benetan. Nuko sortzi. Venga. Nuko amar.
ez da izan ideia oso ona, Hemen asalto hau egitea, 115, ondo goaz. Ez da txarto gauza, baina, Igual ez da guztiz ideia ona izan. Zeko horrela egin. Zeko zaudete, zerta itxaroten. Meno de piskator itxita. Eko berrogei, eske ezin dugu, hauek bukatu arte, hauek, ezin dugu ezer egin. Neko zazpi, neko amar, neko amasei, Paris jausten doa, neko amabost, Paris neko amabost, zertuko gara hor zozer egiten. Mairua malau, bueno. Osten ari da, oia, osan aldetxo hauek. Ba, igual moztuko dut pixka bat, eta holan, gero amaitzeko zorian edo dagoenean, edo Paris hartzeko zorian dagoenean, itzuliko nahiz lagundoko. Orain arte. Bueno, ba, lagundok hemen dago, bueltan Paris jauzi da jada, bikosten duzunez ja, nahiko matxakuta daude, pizkal gehiago konkistatu beharra daukagu. Baina, bueno, hori jada bigarren mailako gauza bat, Paris jauzi egin dela oso ona da. Baina emango ditugu gure paragiristak, paratxuteak. Laguntza asko eman digute Paris hartzeko. Hemendik pizkate matxakatzen ari digute, hemendik daude hor jota fuego, frantzesek. Ez da asko falta frantzia jausteko, baina, claro, egin behar dugu ja behingoz. Irabazten dugun hau, eta txorrakeritaz usten garen. Lortzen dugun ja frantziarekin. Irabazi dugu, ados, eskaldu dugu. Vale. Orduan, hor jarri dira austriakoak, jarriko gara guk ere. Hemen bat uste ondo egongo litzateke, bada espada, baina, bueno. Hemendik. Bi foko itxi dira, bi fokotan, hemengoa. Bueno, bat, bi, hiru eta lau. Baina, bueno, oso foko txikitxoak dira. Esaz nahu asko larritzen bez. Zukona, eta zukona, jipoitzera. Jota fuego, ala. Habek matxagatzen baditugu, inoiz baino eto. Berrogeta sortzi, hau josten ari da ere. Hau josten denean, joder, mentugu... Vale, listo, ikusten duzenez. Anexionatu dugu Frantzia. Sortu da... Bitxiko Frantzia sortu egin da. Eta... Bueno, meno den... Besten Britaniarren eta barren tropa batzuk matxakatuko ditugu momentutxu baten. Bueno, momentutxu baten ez, urrengo saioan ja. Urrengo saioako segituko naiz pestautu esatea Espainiako konkista eta Norvegia eta Suetziaren konkistak. Baina, bueno, besterik gabe, usteko esan baduzue badakizue, eta urrengo batela unok, aio!